Hasteko argazki bat aukeratu behar dugu. Horretarako artxibo abrir egingo dugu. Zabaldutakoan, eskuman dugun kuadrotxoan, eskumako botoiakin duplikar kapa gamango dugu eta ok, sakatuko dugu. Ondoren, selekzionatzeko hainbat modu daude, erraminta lazo poligonan eta lazo magnetiko dugu, baita barito magikoarekin ere. Baina guk, honetan, modu bizkor bat erakutsiko dizuegu, pintzelarekin hain zuzen ere. Orduan, ematen diogu editar modo maskara rapida, eskerrean behan agertzen dena, eta ziur egon behar gara kolore beltza hartuta dagoela. Beraz, aldatu nahi duguna kolorestatzen hasten gara. Amaitutakoan, erroreak gelditzen badira, bakarrik kolore zuria jarri behar dugu pintzelean eta gainetikan borratzen hasi. Zoomari emateko, eskuman goian dugun navegadorean handitu egiten dugu irudia. Hau amaitutakoan, ematen diogu editar en modo estandar eta irudi guztia selekzionatzen zaigu. Hau ebitatzeko, selekzionar, invertir ematen diogu. Eta irudi nahi duguna bakarrik geratzen da selekzionatuta. Ondoren, imagen, ajustes, ekilibrio de kolorrean sartzen gara. Eta bertan kolorekin jolasten dugu gustokoa aukeratu arte. Baita, sombras eta iluminaziones ekin jolastu dezakegu nahi dugun kolorea lortu arte. Amaitutakoan, ok, sakatu. Beste aldaketa batzuk ere egin ditzazkegu, kapen kuadrotxoan opazidadea aldatu dezakegu errealagoa geratzeko, edo nahi dugun tonalidadea ere lortzeko. Amaitutakoan, selekzion, deselekzionar, klikatuko dugu. Eta badugu ile aldaketa bat eginda.